Bueno, creo que ya son las 12, creo que está todavía entrando gente, vamos a esperar un par de minutos Oraindik antes. ere minutu pare bat itxarongo dugu, hasi aurretik, gogorarazten dizuegu interpretazioa dagoela em, munduaren forma daukan ikono horretan, hitz egin dezakezue euskaraz zein gaztelaniaz. Et vous savez, en bas des pages, les globe terráques pour choisir la langue d'interprétation, soit espagnol, basque ou castillan. Donc, on attend une minute supplémentaire et on commence. Así ya. Ok, bah, je pense qu'on peut commencer. Et bienvenue tout le monde Uste à... dut, hasteko moduan gaudela, beraz, egun on eta ongi etorri mintegi honetara. Mintegiaren helburua da, noski, Euroeskualdeko berrikuntza 2023 proiektu deialdia aurkeztea. Mintegia grabatzen ari da, beraz, aurkezpena eta gero bidaliko dizkizuegu estekak modu horretan gerora ere grabazioetara sartu ahal izateko. Gogorarazten dizuet hizkuntza aukeratu dezakezuela eta horretarako badagoela bealdean ikono bat. La lengua de vuestra decisión para escuchar webinario, que el webinario se está grabando para difundirlo después para aquellos que no han podido asistir o aquellos que quieran ver alguna de las partes del webinario, y que os transmitiremos también la presentación PowerPoint que vamos a proyectar, tanto en la versión... Grabazio ez gain, aurkezpena ere bidaliko zaizue, etorri ezin izan dutenentzat edo zati bat bakarrik aztertu nahi dutenentzat. Beraz, hasieratik hasiko gara, esan bezala, hau da Akitania berria Euskadi Nafarroa deialdi berria. Ezagutzen ez gaituzuenentzako 2011an sortutako Lurralde Kooperazio Oroko Europako taldea gara, eta 2016tik egiten dugu lan. Akitania berria daukagu, gure bazkideen artean, eta Nafarroko gobernua ere sartu da. Gure helburua da kohesioa eta garapen ekonomiko, soziala, ingurumenekoa eta kulturala sustatzea mugazaraineko lurraldeetan, eta hainbat arlotan parte hartzen dugu, besteak beste garraioan, gazteak, enplegua, prestakuntza eta bar. Pixka bat hobeto ezagutu dezazuen, zein den gure lan eremua, ikusten duzue Euskadi, Nafarroa eta Akitania berria eskualdeak dauzkagula gure gain, eta hortxe daukagula mugaza, horregatik esaten dugu mugazarainikoa dela. Azkar joango naiz, zuetako batzuek ezagutu egiten gaituzuelako, baina, bueno, plan estrategiko bat daukagula indarrean, 2021-2027koa, eta 3 ardatz nagusi ditu, herritartasun euroerregionala, informazio multikulturalean, gazterian, kirolean,
gizarte erronketan eta barretan zentratzen garen. Bigarren ardatza dago lotuta garapenarekin, berrikuntzarekin, mugaz haraindiko enpleguaren sustapenarekin, unibertsitate lankidetzarekin, ekonomia zirkularrarekin eta zibersegurtasunarekin. Hirugarren ardatzean daukagu ingurumena eta baita ere lurralde kohesioa, turismoa eta baita garraioa ere. Ikusten dugu gainera goialdean badaukagula teilatu bat eta hor gobernantza eta erakunde ezberdinen arteko koordinazioa dagoela, mugazarendiko koordinazio hori eta oinarrian daukaguna da euro eskualde horretako kudeaketa aurreratu eta berritzailean zentratzen gara produkzioan, egiten dira azterketa estatistikoak eta baita ere mugaz araindiko dauden mugak identifikatzen, muga edo oztopoak identifikatzen saiatzeko, ikusteko zein diren arazoak eta nola konpondu daitezkeen eta zer egin daitekeen hori hobetzeko, oztopo edo arazo horiek oztopatu egiten dute momentu jakin batzuetan mugaz araindiko kooperazioa. Beraz, horretan ere zentratzen gara eta hori ere gure eguneroko lanaren parte da. Beraz, zuek ere zuen eguneroko lanean ikusten baldin baduzue oztopo edo zailtasunen bat dagoela, eskertuko dizuegu guri jakinaraztea horretan ere lan egiten dugulako. Orain pasatuko gara gaur interesatzen zaigun gaira, bigarren blokera, eta hain zuzen hitz egingo dugu proiektuen deialdiari buruz. Euroeskualdeko berrikuntza proiektuen deialdi hau 2015ean hasi zen eta orain arte 2,5 milioi euro inbertitu dira honetan. 54 proiektu babestu ditugu eta helburua da proiektuei babesa ematea mugaz araindiko ikuspegi batetik garapena sustatzeko. Helburua da balio kateak sortzea 3 lurraldeen artean, horrela ezagutza eta berrikuntza sortzeko. Eta batez ere helburua da transbertaltasuna eta zehartasuna sustatzea, kooperatzea edo lankidetzan aritza urrutiago iristeko guretzat estrategikoak eta gako diren sektoreetan. 3 sektore estrategiko nagusi dauzkagu, beti ere espezializazio estrategia adimendunetan, eta sektore hauek dira hain zuzen atzotik deialdian zabalik daudenak eta urriaren 30 arte. Aurten, 6 sektore estrategiko horiez gain saiatu gara azpi sektoreak ere azaltzen, egongo da aukeratzeko, zuek ikusteko zein azpi sektore dagoen, eta helburua da pixka bat hobeto filtratzea, hobeto ikustea zein motatako proiektuak aurkeztuko diren. Alde batetik daukagu fabrikazio aurreratua, aeronautika eta mugikortasun elektrikoa. Adibidez, horrepiko genituzke produkzio elektronikoak, material aurreratuak, teknologia digitalak, adimendunak eta eraginkorrak, ekonomia zirkularra, osagaien akondizionamendua, bateriak, horiek lirateke azpi sektoreak. Biozientziak, osasuna eta silver economy, hor barruan edukiko ditugu adibidez medikuntza pertsonalizatuan eta terapia aurreratuetan, dispositibo mediko eta teknologikoetan, neurosientzietan, osasun mentalean, osasun digitalean eta big datan, ekonomia zirkularrean, batez ere produktu eta dispositibo farmazeutikoetara aplikatuta eta bestelako gai batzuetan. Horiek lirateke berriro ere azpi sektoreak. Habitat jasangarria, basura, hor eraginkortasun ekonomikoarekin lotutakoak, zura, basogintza, karbono igorpenei lotutakoak, eta bar, nekazaritza elikagaien industrian eta elikadura osasungarriaren proiektuen barruan hitz egin dezakegu produkzio ekologikoari buruz, tokiko produktuei buruz, prezizioko nekazaritzari buruz, eta bar. Proiektu horiek ere bai izan daitezke trazabilitateari buruzkoa, elikagaien osasungarritasunari buruzkoa, eta bar. Ikusten dugunez, beti ere egongo da aukera beste proiektu batzuk ere
sartzeko, ze oso proiektu zabalak dira, hainbat arlotakoak dira, eta beti esaten dugu ez dagoela bilatzen dugun produktu tipo edo mota jakin bat. Helburua da zuek ahalik eta ideiarik onena aurkeztea. Ebaluatuko dugu, aztertuko dugu nolakoa diren, baina oso irekita dago, ikusiko duzue oso interes ezberdinetako proiektuak daudela eskuragarri eta hoien barruan. Energia berriztagarrien barruan hitz egin dezakegu digitalizazioei buruz, kontrol sistemei buruz, energia pilaketari buruz, komunitate energetikoei buruz, materialei eta osagaiei buruz, birziklatzeari eta berrerabiltzeari buruz, ekonomia zirkularraren esparruan beti ere, eta noski hemen ere sartuko lirateke energia mota guztiak, eguzki energia, biomasa, haize energia, biokarburanteak eta bar. Azkenik, sormen eta kultur industriak, ikusentzunezko industria sektorearen barruan, kontuan hartu behar dugu sektore estrategiko gisa hartu genuela 2021-2027 plan estrategikoan, hau da, iaz hasi zela finantzatzen, iazko deialdian, eta kasu honetan erreferentzia egiten diogu enpresen arteko ehun hori, kultura enpresen arteko ehuna indartzera bidatua dagoena, inteligentzia artifiziala eta teknologia berriak sektore kulturalean aplikatzeari dagokionez. Hoiek dira nolabait azpigaiak eta hoiek eskuragarri dauzkazue interneten jarri dugun materialean, dokumentuetan, azalduta daude, kasu batzuetan adibideak daude, deialdiaren dokumentazioaren barruan aurkituko dituzue, eta besterik gabe, helburua zen orain, zein motatako proiektuak edo zein motatako gaiak izan daitezkeen interesgarriak lankidetza honetarako eta proiektu hauen hautaketarako. Deialdiari dagokionez, deialdia atzo ireki zen, irailak 25, eta irekita egongo da urriaren 30 arte, eguerdira arte, eguerdiko 12 arte. Beti dago noski dokumentuetako batzuk zuzentzeko aukera, urriaren 30 baino lehen ezin badituzu igo, ulertzen dugu neurri batean zaila izan daitekeela, frantses alderdian behintzat badago opor astebete bat, baina ezin dugu beste modu batera egin, ze hautaketa abenduan egingo da. Hori da oraintxe bertan aurreatu dudana, irailean zabaldu da epea, urrira arte izango da, baina abenduan egingo da hautaketa. Beraz, proiektuak 2024ko urtarrilean abiatuko dira. Proiektuien iraupenak gehienez ere 18 hilabetekoa izango da, ebazpena jasotzen den unetik aurrera. Beraz, laguntza jasoko dela jakinarazi eta 18 hilabete gehienez ere. Zein da gutxieneko baldintza parte hartu ahal izateko edo behintzat gure deialdi honetan onuradun izan ahal izateko. Baldintza da lurralde bakoitzeko bazkide bat egotea. Hau da, egon behar da bazkide bat sede soziala Nafarroan daukana, beste bazkide sozial bat Euskadin daukana, eta beste bat Akitania Berrian daukana. Hori da gutxienekoa. Lurralderen batean bi bazkide edo bi kide baldin badaude, oso ondo, ez dago arazorik. Baina gutxieneko baldintza da lurralde bakoitzeko kide bat egotea. Izan daitezke elkarteak, erakundeak, enpresak, ikerketa zentroak, udalak, horrekin ez dago inolako arazorik. Irekita dago, zentzu horretan, mota guztietako erakunde publiko eta pribatuek parte hartu dezakete, beti ere izaera juridikoa badute, eta egoitza gure lurraldeetako batean badute. Orain, finantza arloari helduko diogu. Diru laguntzak gehienez ere hartuko du proiektuaren guztirako kostuaren 50%, eta kasu horretan gehienez ere jaso daitekeen diru laguntza da 75.000 eurokoa. Beraz, horrek esan nahi du, adibidez, proiektuak 100.000 euroko guztirako aurrekontua baldin badu, gure diru laguntza ez dela iritsiko 50 horretara, gehienez ere 75.000 euro eskatu daitezkelako. Baina, adibidez, proiektuak gehienez ere 100.000 euroko aurrekontua badu, orduan ez gara iritsiko 75.000 euro ematera, 50.000 liratekelako. Guztirako aurrekontua 400.000 euro dira, eta horrek esan nahi du normalean urtero 6 eta 7 proiektu artean aukeratzen ditugula. Ideia bat egin dezazuen, pixka bat ratioari dagokionez, urtero ez dira proiektu kopuru bera aurkezten,
normalean gutxi gora bera aukeratzen ditugu aurkezten diren proiektuen erdia. Hori litzateke gutxi gora bera ratioa. 12, 14 aurkezten dira eta 6 edo 7 hautatzen ditugu. Hori bai, eskatzen dugu gutxienez 20%ko autofinantzazioa izango dutela proiektuek. Hau da, gure 50% gehi autofinantzaketaren bidez ordaindutako 20%aren bitartez 70%, eta gainerako 20% bestelako laguntza publiko-pribatuekin bateragarria da. Orain, ze gastu ordaindu daitezkeen? Langileen gastuak, bidaia ostatu eta mantenuak, kanpoko zerbitzuak, izan daitezke, noski, faktura bidez ordaindu daitezkeen gastuak, eta gero baita ere ekipamendu txikiak. Ekipamendu txikiak dira, kontuan hartu behar dugu, txikiak direla ez direlako amortizazioa duten inbertsioak. Kasu honetan, 500 euro baino gutxiagoko kostea da unitate bakoitzeko. Zeintzuk ezin dira ordaindu proiektua prestatzeko gastuak, gastu orokorrak edo zeharkako gastuak, adibidez elektrizitatea edo berogailua, bankuko gastuak, hori ezin da sartu, ez da ere bazkideko proiektuen arteko fakturak, ez da ere zeharkako zergak errekuperableak badira eta inbertsioak ere ez. Zer eskatzen dizuegu, zer aurkeztu behar duzue? Alde batetik aurkeztu behar duzue proiektuaren fitxa. Baita ere finantzamendu plana, konpromiso ekitaldia, 3 kideek sinatu behar dutena, eta baita ere zinpeko adierazpenak beza berreskuratu behar baduzue eta minimizarauetan sartuta baldin bazaudete. Eta hori litzateke erakunde bakoitzeko bana. Fitxa gaztelaniaz, frantsesez eta euskaraz aurkeztu behar da. Hau da, hizkuntza bakoitzean atxiki behar da fitxa. 3etan. Finantzamendu planari dagokionez, aurrekontua Excel bakarrean aurkeztu behar da eta kide guztiek sinatu behar dute. Aurten gainera aurrekontua eta konpromiso dokumentua ere bai, dokumentu bakarrean bildu ditugu, dokumentu bakar 3 eleduna, ez adin arazorik egon bidalketetan, orduan dokumentu bakarra daukagu aurten, eta eskatzen dizuegu bidaltzeko Excela eta PDF sinatua, biak, bai, PDF-a eta Excela ikusteko formulekin arazorik egon dena da ez, aurretik izan ditugu esperientziak kontu horrekin, zutabeak eta ondo konprobatzeko. 3 kide baino gehiago baldin bazarete eta beste zutaberen bat sartu behar baldin baduzue aurrekontu horretan, bermatu behar duzue formula horiek ere pasatu egiten direla. Konpromiso ekitaldiarekin arazoren bat baldin badaukazue eta nahi baldin baduzue guk bidaltzea dokumentua, 4 bazkide dituzuelako denalakoa, eskatu, ez dago arazorik, horretarako gaude, laguntzeko gaude hemen. Luego si nos enseño los documentos. Gero erakutsiko dizkizue dokumentuak. Eta orain pasatuko naiz azaltzera nola ebaluatuko dugun. Aurtengo berritasuna da aurreko deialdien aldean eta proiektuaren ebaluazioak 2 fase izango dituela. Lehenengo fasean ebaluatuko dugu ea proiektuak bete egiten duen euroeskualdeko dimentsio horrekin. Izan ere, proiektu hau egiteak 3 lurralden arteko lankidetza horrek zer ematen duen edo zer onura duen azaltzea da helburua zentzu horretan, eta hor gutxieneko nota bat ezarri dugu. Eskatu dugu zehazki 150, orduan 25 puntutik 12,5 puntu lortzen ez dituzten proiektuak ez dira igaroko ebaluazioko 2. fasera. 2. fase horretan neurtuko dena izango da proiektuaren alderdi teknikoa.
eta hor lurralde bakoitzeko alderdi teknikoak aztertuko dira, horregatik eskatuko dizuegu azpisektoreak aukeratzeko, zuek esateko zein den zuen azpisektorea, eta bidaliko dugu horren arabera ebaluaziorako gaitasun onena daukan pertsonari. Alde batetik daukagu ikusi nolakoa izango den kideen arteko partenariatu hori edo lankidetza hori, nola banatua dagoen eta zentzua duen ala ez. Oker ez banago, kasu honetan, bai, 15 puntu dira. 15 puntu dira lankidetza horrenak, gero izaera berritzaileari 20 puntu eman dizkiogu. Ez da beti izan behar produktu baten garapena, berritzailea izan behar da zentzu zabalean, hau da, identifikatu den arazoari ematen zaion konponbideak daukan berrikuntza hori. Berrikuntza arlo guztietan, noski. Baina, azaldu behar duzue proiektuaren fitxan zein den izaera berritzaile hori, eta horri 20 puntu. Gero, proiektuaren egokitasuna aztertuko dugu, ekintza planak zentzua du helburuekin, egingarria da, bideragarria da, egikaritzen egutegia eta aurrekontua koherenteak dira, dimentsio egokian daude ezarritan, 18 hilabeterako dira eta proiektu errealistak izan behar dira zentzu horretan, aurrekontuari eta denborari dagokionez, 18 hilabete, 75.000 euro gehienez ere, eta horrek 25 puntuko balio du. 10 puntu emango diogu zabalkundeari eta komunikazioari, nola komunikatuko zareten, nola bermatuko duzue, ondo agertzen dela Euroeskualdearen logoa proiektuan bertan, eta 5 puntu emango diogu proiektuak denboran zehar duen jarraitutasunari, jarraipenari, jarraitzeko aukerari. Hau da, hasieratik planteatu ahal bada, posible bada, gustatuko litzaiguke jakitea, zein izan daitekeen proiektu honen jarraipena, bigarren fase bat, zer gertatu daitekeen gero, nola egin dezakeen aurrera proiektu honek, ideia berriak. Horrez gain, uste dut garrantzitsua dela aipatzea, hau proiekturen baten bigarren fasea baldin bada, posible da bigarren fase bat izatea eta aurretik ere diru laguntza jaso izana edo ez. Azaldu behar diguzue zehazki zein den aurreko proiektuarekiko berritasuna, zer aldatu den, bai helburuak, bai ekintzak. Eta baita ere kide kopurua handitzea edo zergatik handitu den proiektu horrek hartzen duen lurraldea. Horiek dira 3 berrikuntza posibleak, proiektuaren jarraipena baldin bada zuen kasua, eta fitxan agertzen da, nahi baldin baduzue proiektuaren jarraipena aurkeztu, fitxaren zati hori ere bete behar duzue. Galderetara pasatu aurretik, utziko diot aurkezpena partekatzeari fitxa erakusteko, eta gainera esan nahi dizuegu gida bat sortu dugula proiektu sustatzaileentzat, gure deialdietakoak hartzen ditu barne, badakizue martxotik maiatzera sartzen dela eta baita ere irailetik urria amaiera azaro hasiera arte bitartekoa. Gida eskuragarri dago gure webgunean eta bertan zehatz mehatz azalduta daude zeintzuk diren eskatzen ditugun dokumentuak, zein proiektu mota dagoen, zein diren ebaluazio irizpideak, justifikazioari lotutako gaiak ere jorratu ditugu, hau da, hasieratik proiektuaren aurkezpenetik, gero hautatuak diren eta aurkeztu behar dituzten dokumentuetara arte, ez? Adibidez, finantzazio dokumentuari lotutakoak, eta helburua da proiektuaren bizitza ziklo osoan zehar zuekin batera egitea eta laguntza ematea. Beraz, saiatuko naiz orain erakusten fitxen dokumentuak ikus ditzazuen orain, eta hortik pasatuko gara azken fasera, galderak eta zalantzak argitzera. Horrez gain, garrantzitsua da azpimarratzea dokumentazio guztia online aurkeztea gure webgunearen bitartez eta
hor bai bete behar duzue inprimaki bat kontakturako datuekin. Eskatzen dizkizuegu harremanetan egoteko izendatzen duzuen pertsonaren datuak, bai? Erabaki behar da nor izango den harremanetarako pertsona. Ez da erakundearen arduraduna, da harremanetarako pertsona bat. Hemen dago deialdea, ikusten dugu izena, akronimoa, bazkideak nortzuk diren, laburpen txiki bat, zein den gai nagusia, azpigaia, eta zeharkako elementurik dagoen. Zeharkako elementua, kasu honetan gure deialdia digitalizazioa eta jasangarritasuna dira. Hemen laburpenak eta espero diren emaitzak. Gero badago bazkidetza edo partenariatu horri buruzko galdera bat, deskribapen bat, esan dugun bezala partaideen osagarritasunari lotutako proiektuaren inguruko galdera bat, zer egokitasun duen proposatutako lankidetza horrek, proiektuaren helburuak, zein den izaera berritzailea, eta ikusten duzuen bezala oso ondo ikusten da zenbat puntu ematen dituen galdera bakoitzak, mugatuta dago gainera erantzun bakoitzaren hitz kopurua, ez da doktore tesi bat, hemen bilatzen duguna, saiatu behar dugu ondo ulertzen irakurtzen dugunean, baina ez da luzegia. 250 hitz izan beharrean, 255 baldin badira, ez zer gertatzen, garelako zehatzmea egiratzen zenbat hitz dauden, baina labur mantentzea da garrantzitsuena. Hemen ekintzak dauzkagu, nortzuk diren parte hartuko duten bazkideak, Ze kontuan hartu behar dugu lankidetzako proiektu bat dela. Helburua ez da bazkide bakoitzak proiektuaren zati bat egitea dagokion erakundean eta gero baterako emaitza bat lortzea. Hori ez da helburua, helburua da lankidetza sustatzea eta saiatzea balio kateak sortzen erakunde horien arteko lankidetzaren bitartez. Ondoren badator egutegia, ulertzen dugu gutxi gora berakoak izango direla, eta klikatu behar duzue horietan, eta helburua da guk ikustea gutxi gora bera nola aurre ikusten duzuen proiektu honen egikaritzea, eta ea horrek koherentzia duen proposatu diren ekintzekin. Gero, komunikazioari lotutako galdera bat dator, gero, ekintzak pixka bat gehiago zehazteko galdera bat, eta gero proiektua daukan balio erantzia eta nola egiten dion ekarpena Euroeskualdeko helburuei. Azkenik ere bai, nola jarraituko duen proiektuak aurrera, proiektua amaitu eta gero jarraitutasunari dagokionez, eta azken zatia bakarrik dago hor jarraipena den proiektua aurkeztu nahi dutenentzat. Hemen finantzazioari lotutako Excela daukagu, badago laburpen taula bat, bazkide bakoitzaren alderdietako laburpen taula bat, eta orduan eskatzen dizuegu zeintzuk izango diren diru sarrerak, zelako diru laguntza eskatzen den, autofinantzazioa nolakoa izango den, bestelako diru laguntza batzuk jaso diren, eta bereizi ditugu eskualdeko diru laguntzak eta diru laguntza publiko pribatuak, ze adibidez, kasu honetan adibidez, EAEko, Nafarroako edo Akitania Berriko eskualdeko laguntzaren bat baldin badago, laguntza horien eta gure laguntzen arteko baturak ezin du ehuneko 50 gainditu. Eta gero, dauzkagu gastu motak, kasu honetan langileen gastuak, komunikazio gastuak, leku aldatzen gastuak eta kanpo zerbitzuak. Gero, bazkide bakoitzari lotutako ataletan, bai izan daiteke zehaztasun handiagoz, adibidez, gastuen atalean, zertan gastatu nahi duzuen hori, batez ere kanpo zerbitzuen atalean, zer nolako gastuak aurre ikusten diren, eta horrela errazagoa izango da guretzat ebaluatzea eta hobeto eta xehetasun handiagoz ezagutuko dugu zuen proiektua. Esan bezala, dena webgunearen bitartez egin behar da, gure webgunean sartzen baldin bazarete, proiektuen barruan sartzen baldin bazarete daukagu proiektuak, deialdiak eta proiektuaren deialdia, Euroeskualdeko berrikuntza, sartzen baldin bazarete eta sartzen baldin baduzue proiektua klikatzea. Hemen ikusten duzue nola, hemen igo daitezkeen dokumentu mota ezberdinak, hemen bete behar da zein den proiektuaren izena, zein arlotakoa den, zein den azpi arloa edo beste bat aurkeztu,
zeharkako elementuak, aurrekontua eta eskatutako diru laguntza. Eta gero, talde buruaren datuak sartu behar dira. Esan bezala, hemen gero datorrena da kontakturako pertsonarena. Hau da, arazoren bat baldin badago, zalantzaren bat baldin badago, erantzungo digun pertsona hori nor izango den. Hori da garrantzitsuna. Hemen bukaeran dago bidali eta bidaltzen duzuenean agertu beharko litzaizueke ziurtagiri bat edo egiaztagiri bat edo gutxienez mezu bat non jarriko duen ondo bidalita dagoela. Eta hori jasotzen ez baldin baduzue, mesedez, eskatzen dizuegu nirekin harremanetan jartzeko, nahi emango dizkizuen nire datuak, ikusteko arazoren bat egon den bidalketan. Ez itxaron bukaerar arte, amaierar arte, eta horrela aurretik landu ahal izango ditugu zailtasun horiek. Esan bezala, berriro ere errepikatuko dut aurrekontua eta konpromiso ekitaldia urriaren 30erako egon behar dira bidalita, dokumentu horiek ezin dira zuzendu, bai zuzendu daitezke bestelako gauza batzuk, adibidez, proiektu fitxan itzulpena faltan badira, hori bai zuzendu daiteke, baina beste biak ez. Hemen dago lehen aipatu dudan gida, eskuragarri dago gure webgunean, baina hori ere bidaliko dizuegu, ze, bueno, ikus dezakezue nolakoa den deialdia bera, faseak, hautagaitzak, gure plan estrategikoa, lehentasunak. Horretaz gain, badaude xehetasunak, guk eskatutako dokumentuenak, zer bete behar da dokumentuetako bakoitzean, zehazki zer bilatzen dugun, zein izango diren ebaluazio eta hautaketa irizpideak, egutegia ere bai, eta gero agertzen da ere bai proiektuaren egikaritzeari dagokion fasea, behin ja proiektua hautatua izan denean, zein diren urrats ezberdinak, eta baita ere hitzarmena sinatzen denunean, egingo den ordainketa, momentu hartan sinatzen denean 40% ordainduko da, eta proiektuaren amaieran alderdi finantzario eta teknikoa justifikatzen denean, gainerakoa 60% ordainduko da. Eta beti ere aurrekontu osoa exekutatu bada. Hemen adibideak ere badaude, proiektuen aldaketak eta zuzenketak egiteko nola egin behar den, eta justifikaziorako eskatzen ditugun dokumentuak. Adibidez, langileen gastuei dagokienez, leku aldatzen gastuei dagokienez, eta bar, hau gure webgunean dago eskuragarri, eta gomendatzen dizuet dokumentua deskargatzeko, batez ere deialdira aurkezteko asmoa baldin baduzue, eta proiektu bat aurkeztuko baduzue gure deialdian. Orain, nahi baldin baduzue, zalantzak argitzeko momentura pasatuko gara, ez dakit galderarik dagoen. Los proyectos deben dar comienzo en el momento de recibir la financiación de la Galdera da, ea proiektuak finantzazioa jasotzen diren unean hasi behar diren, edo ekintza zehatzak markatuta daudenean. Proiektuak, hau da, gastuak egin daitezke hautapena jaso izan dela jakinarazten digutenean, adibidez. Abenduaren 15ean jakinarazten baldin badigute diru laguntza eman digutela, gastu horiek ezin dira data horren aurrekoak izan. Hau da, 13an, 14an egin badira gastuak, ezin dira ordaindu. Gero esaten baldin badizuegu onartu zaituztegula abenduan eta proiektua urtarrilean hasten baldin bada, orduan ez dago inolako arazori, faktura guztiak pasa daitezke. Beste galdera bat, badago 3 eskualdeen arteko lankideen poltsa bat edo zerrenda bat? Bazkideen arteko, bazkideen inguruko zalantzak baldin badituzue, aukera daukagu erakusteko zer nolako bazkideak aurkeztu diren aurreko deialdietan, eta bestela zuen gobernuetako kanpo ekintzetako atalera jo dezakezue, uste dut Sofia eta Marina ere hemen daudela eta Ainara Eusko Jaurlaritzatik. Orduan
zalantzarik baduzue, uste dut beraiek direla erreferentziarako pertsona egokiak. Bidaliko ditugu dokumentu guztiak mezu elektroniko bidez eta baita ere web mintegi honen grabazioetarako esteka. Doktoregai bat izan daiteke autofinantzaketaren partea? Bai. Hau da, doktoregai baten diru soldata izan daiteke autofinantzaketaren iturria, bai. Posible da Euroeskualdetik kanpoko bazkideak izatea, adibidez, gure unibertsitateak bi egoitza ditu, bat PON eta beste bat Zersin. Parte hartu dezakete Zersiko laborategiko horiek? Kontua da, gastuak ezin direla Zersi horretan egin. Gastuak izango dira hain zuzen poko unibertsitatean egiten diren gastuak ordaintzeko eta beraiek aurkeztu beharko dute aurrekontua. Beraz, bazkideak eta laborategiak lurraldetik kanpo baldin badaude ondo aurkeztu daitezke, baina ezin dute finantzaketarik jaso. Zein da, barkatu, Nafarroako kontakturako pertsonen izena Marina Ronkal da, baina aurkezpena bidaltzen dizuegunean jarriko dizkizuet 3 gobernuetako harremanetarako pertsonen datuak. Zuek ere jarri zaitezten beraiekin harremanetan, zalantzarik baduzue, bazkideei dagokienez. Orduan, email horretan joango zaizkizue harremanetarako datuak. Ulertu dut ez direla zeharkako kostuak ordaintzen, horrela da, bai, horiek ezin dira finantzatu. Posible da plataforma instrumentalaren gastuak ordaintzea? Bai, kasu honetan, bai. Ez dago momentuz beste galderarik, norbaitek zalantzarik dauka, momentu ona da galdetzeko. Ez dakit beste galderarik dagoen, norbaitek zerbait argitu nahi duen. Uste dut dena argi geratu dela. Nola eskatu daiteke gure unibertsitatea eskuragarri dauden bazkideen mapan sartzea? Bueno, horretan ari gara, bidali behar dizuet inprimakia, baina oraindik ere egiteke dauzkadan gauzetan dago, orduan bidaliko dizuet. Gastu finantzagarriak lirateke hangar edo lokal baten alokairu gastuak? Kasu honetan, proiekturako bakarrik egingo bada alokairu hori eta justifikatuta badago, baina ondo justifikatuta ekintzaren bati lotutakoa, orduan bai, baina izan behar da bakarrik proiektuari lotutakoa eta ondo justifikatuta. Zenbat eta gehiago zehaztu aurrekontuaren aurkezpenean hobeto. Ze bestela aurrekontu hori onartzen baldin bada, horrek esan nahi du, bai, hautagarria dela. Printzipioz, faktura baldin badago eta proiekturako bakarrik baldin bada eta egokitzat jotzen bada, bai. Guk momentu honetan ez daukagu inolako proiekturik buruan, baina prest gaude bazkide izateko edo lankidetzan aritzeko. Zer egin dezakegu? Bueno, bazkide izateko prest baldin bazaudete, egin dezakezue harremanetan jarri zuen burua aurkezteko edo zein motatako proiektu egingo zenuketen esateko, agian mezu elektroniko bat bidali ahalko duzue, agian hemen egon daiteke beste interesdunen bat interesa izan dezakena, bestela jarri nirekin harremanetan eta nik kudeatuko dut hori, posible izango litzateke agian bazkideen arteko harreman hori ere sustatzea guk, beraz idatzi niri edo jarri nirekin harremanetan. Ez dut ondo ulertu plataforma instrumentalaren gastuei lotutakoa. Errepikatu dezakezuen mesedez?
Bai, faktura bat baldin badaukagu eta faktura horren gastua ezinbestekoa baldin bada proiektuarentzat, orduan bai, orduan gastu horiek finantzagarriak dira. Ez dakit beste galderarik dagoen. Galderak baldin badauzkazue, edo unean sortzen baldin bazaizkizue, idatzi zuzenean niri, hemen daukazue helbide elektronikoa, nire kontaktua, hemendik eta urriaren 30 bitartean prest egongo naiz erantzuteko, idatzi lasai, zalantzak argitzeko, bilerak egiteko ere bai, adibidez, nire zuen proiektua aurkeztu nahi badidazue, nik aholkuak emateko, proiektuari buruz hitz egiteko, proiektu tipologiai buruz hitz egiteko, gu prest gaude eta gainera ez dugu ebaluazio horietan parte hartzen, orduan lagundu aldizugu proiektua aurkeztu arteko fase horretan. Hortxe daukazuen nire helbide elektronikoa eta edozein zalantza jarri nirekin harremanetan. Aurkezpena bidaltzen dizuegunean jarriko dizkizuegu baita ere Nafarroako gobernuaren, EAEko gobernuaren eta Akitania Berriko gobernuaren harremanetarako datuak. Agian nik uste dut kasu batzuetan hobe izango dela beraiei zuzenean galdetzea, niri galdetzea baino. Ez dakit, Kristina, momentu honetan ahotsa eman altzaion Maria Rodríguez Vicenteri azaldu dezan berak zein motatako proiektuetan parte hartzeko interesa izan dezakeen azaldu dezan, edo beste galderari dagoen ikusteko. Momentu honetan Maria Rodríguez Vicentek mikrofonoa irekita dauka. Ez dakit beste galderari daukazuen, beste zalantzarik argitu behar dugun, dena argi geratu den. Batzuetan zaila da jakitea ea ondo ulertu den, baina esandakoa. Zuen esanetara gaude, sortzen zaizuen edozein zalantza argitzeko, zuekin ibilbide hau egiteko, proiektua aurkeztu arte, dokumentazio guztia gure webgunean eskegita dago, eta esan bezala urriaren 30 arte dago irekita, eguerdiko 12 arte. Bidaliko dizkizu dugu aurkezpenak eta grabazioak, eta espero dugu benetan oso ideia berritzaile eta interesgarriak aurkeztuko dituzuela lankidetzarako. Ez badago beste zalantzarik, hemen amaituko dugu. Sofiak Akitania Berriko ordezkari gisa, ordezkari izaren bezala aurkeztu nahi bauzu zure burua. Egunon, Sofia Mulebar naiz, Akitania Berrian egiten dut lan, eta zalantzarik baldin baduzuet, bidali mezu elektroniko bat leireri edo niri, hemen gaude laguntzeko. Y al momento lo está traduciendo. ¿Sabes? Vale, bueno. La inteligencia artificial. Creo que se está colando alguien. Uste dut orain norbait hitz egiten ari dela, mikroa zabalik daukala. Uste dut ez dagoela hitz egin nahi duen beste inor, esango nuke parte hartzaileen artean ez duela inork hitz hartu nahi, eta beraz ez baldin badago beste galderarik, hemen utziko dugu. Marina ere hemen daukagu, agian berak hartu nahi du hitza. Marina, entzuten duzu? Barkatu, ez dut ikusi parte hartzaileen artean zaudela, ez dakite Nafarroako gobernuak zerbait gehitu nahi duen? Badirudi ez, ez? Marina? Gauzak horrela, eskerrik asko guztioi gaurko saiora konektatzeagatik eta edozein zalantza baldin baduzue, hemen gaude laguntzeko informazio guztia bidaliko dizuegu. Eta uste dut azken galdera bat bai badagoela. Marina, bai hitza eman dizute hitz egin dezakezun nahi duzunean, baina mikrofonoa itzalita daukazu. Bai, orain bai ondo entzuten da.
Justo niri hitz egin didazunean beste pertsona bat sartu da bulegora eta ezin izan dute erantzun. Norbaitek galdetu du ea norden harremanetarako kontaktua Nafarroan, eta hemen kanpo ekintzan gaude, Marina Ronkal naiz, eta Leirek nire datuak dauzka, bestela hemen ere jar ditzakete bertan txatean, behintzat nire helbide elektronikoa idatziko dut nahi baldin baduzue, eta edozein zalantza edo galdera argitzeko prest nago, nahi baldin baduzue gurekin hitz egin edo guri proiektua aurkeztu, zuen esanetara gaude betiko moduan. Esan bezala, txatean jarriko du nire helbide elektronikoa, ea ondo ikusten duzuen denok, ematen du baiet, eta Nafarroako entzulei, esandakoa jarri gurekin harremanetan. Eskerrik asko, esan dugu kanpo ekintza atalean dago eta bidaliko dizkizuegu harremanetarako kontaktu guztiak, bai? Gobernu guztietako harremanetarako pertsonen datuak, haiekin harremanetan jartzeko. Beste galderarik ez badago, hemen amaituko dugu. Eskerrik asko guztioi gaur parte hartu izanagatik eta espero dugu proiektu oso interesgarriak aurkeztuko dituzuela eta espero dugu zuek hautatzeko aukera izango dugula. Eskerrik asko guztioi.